Ogasun eta Finantzetako diputatua den Jose Maria Iruarrizagak 2013ko aurrekontuen proiektua aurkeztu ostean, prozesu administratiboa hasi da batzar nagusietan, datorren urtean Bizkaiko Foru Aldundian izango diren kontuen gaineko eztabaida eta azalpenak ekarriko dituena. Lehenengo batzarrean erakunde osoko aurrekontuez jardunda. Azaroaren 15ko ezoiko gobernu kontseiluan onartu zen proiektua oinarritzat hartuta. Aldun nagusiak iragarri bezala, 2013ko ekitaldi honetan aurrekontua murriztu egingo da. Izan ere, proiektu gogorra eta doitua da. Baina hala ere, Bizkaian, 5 arlori emango zaie lehentasuna hurrengo urtean. Gizarte ekintza, enpleguaren bilaketa eta sorrera, herri lanetan inbertitu, oinarrizko zerbitzu publikoak mantendu eta zorroztasun ekonomikoa eta aurrekontuen egonkortasuna zorpetzea ez gehitzeko. Iruarrizagak Ogasun eta Finantza Sailaren aurrekontua ere aurreratu du. Ia 123 milioi euro.